Burdinezia saltatu, etxe barrura sartu eta kutxa handi bat aurkitu zuten. Aitak esan zion, sartu barrura eta eskesa arriskuengatik, soilik hartu jantzirik dotoreena. Barrura sartu zelarik, aitak kutxa itzi zuen, eta alde egin zuen lehio batetik jausi eginda. Sarrerako atea kolpatu zuen gero. Etxeko denak itzarrek ziren. Aitak burdinezia saltatu eta ies egin zuen. Kevin kutxaren barruan zegoen, zaratarik egin ezinik, eta aita madarikatzen. Baina buru argitu zitzaion, zaguek ganbaran egiten duten hotza egiten hasi zen. Ura aditu zuenean, etzeko aitak semeari agindu zion ikusteko ea zagurik zebilen kutza hartan. Ugasabaren semeak kutza zabaldu bezain laster, Kevinek putz egin zion, ark eskuan zeraman kandelaren lamari. Kutsatik atera zen horrela, ilun, ilunetan.